Bueno, ni lanea sartzen naizenen hasten naiz lanen. Beharrezko gauza, eguneroko gauzak, hoi prestatu ondoren, hasten naiz nere buruai, ez dakit nola esan, kuriosidadek osatzen. Hau horrela iten baet, hau ikusi nun, hau interneten, o norbait irakurri dut, o argazki bat ikusi, saiatuko naiz iten. Azten ba naiz zeo zer legamiakin, jo, pasatzen bada, segertatzen dan, denbora guztia inaiz, probak iten, probatzen, prejitzen baet, labean sartzen baet, usten baet, denbora guzti guztia. Hola ikasten dut, da ikasteko modu bat, lortzen desunen gauz bat, ona, goxua, polita, bat lortzeko igual hogei deskarta egiten dituzu. Hogei o ehun. Osea, eta asko dare ez zaizuna ondo ateratzen, como que porkeria. Eta batzutan iruditzen zaizu, jo, ba, hau honekin ondo jungoa, o ez da jungo. Eta eramaten dituzu sorpresak handiak.